Bueno, ez da paperean sartuko nahi zen edo ez. Nik hizkuntz teknikariekin azken aldian leku batzuetan lan egin dut, eta nik zer ikusi dut. Ikusi dut horrelako hizkuntz plangintza txostenak eta plangintzak egin direla, martxan jarri direla, eta emaitzak, gutxienez espero baino txikiagoak izan direla. Inor ez dago konforme, ez dakigu nora jo, ez dakigu zer egin. Eta orduan, guk planteatu genuena hau izan zen. Goazen, euskera bizi berritzea, helburu izan da, goazen proiektu zehatz batzuk martxan jartzea, baina bereziki goazen, lehenik eta behin, herritarrak, udaletxeak, teknikariak, kargu politikoak, herrietako elkarteak, euskara elkarteak, kultura elkarteak, mendi elkarteak, eskolak, ikastolak, musika eskola, dantza eskola, dagoen guztia, gaztetxea saiatu gaitezen neurri batean aurretik gutxienez 4 lerrotan zehaztutako proiektu baten bueltan jartzea. Guk martxan jarri genuen proiektua izan zen, protagonista umeak ziren, ekimena zen oso irekia, goazen zerbait egitea, egiteko modua zen denon artean erabakiko dugu zer egin nahi dugun, beraz, asanblada bat antolatuko dugu, ume eta heldu, helburu batzuk markatuko ditugu, eta parte hartze prozesu baten bitartez, erabakiak hartuko ditugu. Erabakiko dugu zer egin nahi dugun, eta gero hori gauzotu egingo dugu auzolanean. Hor ze bilatze zen. Bilatze zen, eta umei begirakoa zen, baina umeen aitzikian jarri genituen bueltan, herriko eragile mordo bat. Badakigu, gure kultura honetan, kultura askotan bezala, naiz eta umea ere subordinatutako agente bat izan, bada guztiok, maitatu, zaindu, produktu ekologiko zelikatu, munduko liburu, film, baliotxu eta ezigarrienekin mantendu, eta horretarako prest, hoien alde prest egiteko gauden, behar bada igual eremu bakarranetako bat, ezta? Gero ja azten dira eta, beste mundu batera pasatzen gara, ez? Orduan, umeak balio du nolabait haren bueltan jartzeko herri oso bat, komunitate oso bat, edo komunitate bateko elementu batzuk, eta permititzeko hor sartzen dian guztiak botua izango dutela, eztabaidan parte hartuko dutela, erabakietan ere bai, proposamenetan ere bai, eta gauzatzean ere bai. Eta hor izan zen aurren parte hartze prozesu batzuk abian jarri genitunak. Eta etzan bakarrik aurrentzat egiten genuna, baizik eta zen, goazen gure herri gure auzo honetan, goazen hartzea espazio bat, espazio fisiko bat, eta goazen hori hobetzea. Izan dadin, bizigarriago, izan dadin, egokiago, izan dadin, behar bada baratzak egin behar dira, behar bada parke bat diseinatu behar da, behar bada zaborrak kendu behar da, behar bada zer egingo dugu, ezta? Eta hori dana pixka bat, umeen bitartez katalizatuz. Eta hori dana euskeraz. Hori izan baldintza. Eta bigarren baldintza, hau ez da ludoteka bat, hau ez da haurtzaindegi bat, etorri behar dira umeak, eta gurasoak, edo amonak, edo gazteak, edo, hau da, komunitate bat. Hori jarri genuen martxan leku bat emaino gehiago, batzutan hobeto funtzionatu zuen, beste batzutan beste modu batera, hori idea bat izan zan da gero juntzan bere bidea egiten, honekin ze esan nahi dut, ze esango nieke euskara teknikariei edo, esango nieke, eresotasun eremutik kanpora amiltzeko, salto egiteko, eta erabakiguneak
eta parte hartzeguneak irekitzeko. Eta hortik ze etorriko dan, baino orkestaki. Baino etorriko dan ez da txarra izango. Hori da hobe eta ez pareten barruan txostenak egiten egotea baino. Eta nik teknikari asko ezagutu ditut, nolabait, 20 urte eta gero galdetzen buruari, baino gu zertarako gaude, gu ze ari gara egiten, gu ze pintatzen dugu hemen. Egin ditugu zema plan gintza, zema gauza, zema kanpaina, zema beste, eta iritsi gara, iritsi beharko genuken, gutxi batera, ez da? Orduan, zer egin behar dugu? Ateak ireki eta erabakiguneak eta baliabideak zabaldu. Ez da erresa, baina egin liteke.